Gaur, eguerdiko amabietan batzordea ingo dugu, ezohiko batzordea ingo dugu, ogasun arlokoa, eta bertan aurkeztuko ditugu hainbat proposamen, zehazki 20 aurrekontu proposamen, ia 3,5 milioi euro, eta bertan lantzen dugu proposamen bat, azken osoko bilkuretan jakindaki zuenez, bi alditan atzera bota dituzte herri honetan aurkeztu ditugun aurrekontu proposamen guztiak, maiatzaren 28an osoko bilkuran ezezko biribila eman zioten proposamenari, ekainaren 7an berriz ere saiatu ginen, emaitza oso antzekoa izan da, eta arez geroztik eta oposizioak aurkeztu zigun proposamen baten arira, zera egin dugu, aste honetan, astelenean bertan beste batzorde bat egin genuen, bertan azaldu genituen egitasmo, proiektu, txosten guztiak, informazio guztia eman genuen, eta espero duguna gaur batzorde horretan diktaminatu, eta datorren astean zehar osoko bilkura batetan, itxaropena daukagu, benetan, oraingoan izango da, ala ez da, inoiz izango, dandana eginda dago, ez dago aitzakierik, eta espero duguna da, oso funtsezkoak zaizkigun inbertsio horiek aurrera ateratzea. Hori da espero duguna, hori da nahi duguna, eta bueno, datorren astean ikusi beharko, ez? Egin duguna izan da informazio guztia eman, hilaren 18an hemen bertan batzorde bat egin genuen, bertan hainbat teknikari egon ziren, eta hor bildutako informazio guztiarekin eta oinarri hori hartuta, hori izango da, gaur beste batzorde batetan diktaminatuko dugun proposamena. Horrekin aurrera, eta espero duguna da, honekin oposizioak eragindako blokeo hori gainditzea, eta benetan lanean hastea, lehengo egunean esaten genuen bezala, herri honek dirua eduki badauka, bitarteko ekonomikoa dauzkagu, behar izanak are gehiago dira, eta bada garaia diru hori aktibatu, eta benetan gauzak egiten hasteko.